Bestelako inkestak edo, noizbait tokatu altzaitu etxen egon eta olako inkestak egitera etortzia baten bat? Nerekin jai dakate. Txabatxik. Niri, telefonotik deitzen badute, normalen, zuk ikusten zu, eta normalen, eta hartu, imaginatu, hartzen duzu telefonat, hola, con Don Miguel Elize Gui, askotan Elize Gui, perdone, pero el señor no está en casa. Ha salido de viaje askotan, ha salido de viaje y no sé cuándo volverá. Pero no sé cuándo volverá, no sé. Si quiere llamar otro día, askotan. Eta bestela, ikusten badut la telefono arraro bat, eta goa dakat pixka zirikatzeko, egiten dut baita ere, eta egia da askotan, hartuta. Hola, este es el contestador automático de los señores Elice. Cuando oiga el pitido, deje su mensaje. Hori egin eta segundu batera zap moztu egiten dute. Te lo juro. Beti mozten dute. Beti mozten dute. Ahotsa, alu hori se jodió. Ya está. Benetan. Hala, ui, Claudio, haizea. Bukaera arte aguantatzen dute. Bai, aguantatzen dute bukaera arte eta. Egin? Pipit. Benetan. Nerekin jai dakate. Etxean daukazula pentsatuko du. Jai dakate. Benetan. Benetan, fuera. Psikopata batela, Baina berdin da, beti funtzionatzen du. Moztu. Benetan. Aizu, batek eskatzen baldin baduzuk egizu pertsonaia horren ahotsa, nola da, ahotsa? Hola. Tokatu zaita ahotsa honekin egitera eta gero familiko bat izatea, baita ere. Benetan, aizu, Mikeni naiz, tokatu zait baita ere hori ere. Numero arraro baten gatik, baina bestela.